Eskulanarekin hasteko moztu barko ditugu paper zatitxo batzuk zenbakiak idazteko. Hain zuzen ere 24 arte idatzi beharko dugu, gero komuneko tutuan itxasteko. Nola honek denboratxo bat eramango digu, kontatuko dizuet ze material gehiago beharko ditugu. Aipatu dudan bezala 24 tutu, kartoia etxeari forma emateko, paper gorria teiak egiteko, errotulagailu beltza adreiluak marrazteko, eta azkenik kola dena itxasteko. Urrengo minutuetan ikusiko duzue nola hasi garen gure etorrera egutegiari forma emate. Ama, geroneko duzu egite magiak burrak. Bai. Negatzen dula inbeste papertxo jartzea, eh? Eta mazzer da Fridakalo. Ba, Fridakalo, izan zan artista bat mexikarra oso esanguratsua hogeigarren mendean. Zeukan gaixotasun bat eta pasazuen ia bere bizitza guztia hobe batean etzanda. Goian etxanda zegoen, zer egin zuen, marraztu eta marraztu. Orain paper zatitxo batzuk moztuko ditugu gure teiatuari teia jartzeko. Lehenengo arratxoa, bigarren otxoia, hirugarren eta segarren otxoia. Poliki poliki, joango gara gure tutu guztiak txukun-txukun mozten. Eta gogoratu, izkin batean papertxoa pizkaldu zeagoa utziko degula, dagokion egunean hortik tira eta irikitzeko. Adreiluz poli.
Behin lan hau bukatu dugula, egunaren izena idatzi diogu zenbaki bakoitzari. Baita bururatu zaigu eguneko mezu bat idatzi dezakegula. Baina gero gabiatu barria txipila. Bai, biturren jarri dut. Gaur emango dizkizuet bost musu. Hemen jarri dut, gaur sudur puntan musu potolo. Horain zer nahi dezu idaztea? Idatzi, pues, gaur amat musu emango dizkizut ipurdian. Vale. Hori izango da nire mezua. Vale. Beste mezu bat. Beste mezu bat? Iru mucho emango izkizut Espainian. Vale. Ondo gogoratu. Iru mucho emango izkizut Espainian. Eguna eta mezu guztiak idatzita ditugula, joango gara banan-banan tutuen barruan sartzen. Egun bat eta mezu bat, tutu bakoitzeko. Jada, dena prest daukagu gure txetxoa eraikitzen hasteko. Nahi dugun formarekin aurkeztuko dugu eta joango gara itxasten. Ni hasiera batean grapagailuarekin saiatu naiz, baino ez zait ondo geratu eta azkenean kolaberoarekin itxastea erabaki dut. Gure kasuan etxe luze bat egin nahi dugu horregaitik ari gea tutuak horrela jartzen. Orain ziur nago zuentzati gustokoena datorrela eta da gure tutua goxokiz betetzea. Tutu guztia goxokiz bete ditugula bakarri gure txetxoa eraikitzea falta zaigu. Ongo gara poliki-poliki dena itxasten, pareta jartzen, lurra, teiatua... Gure maketa apaintzeko egun hauetan bildu ditugun enbor batzuekin zuhaitza bat eraiki dugu. Baita erabili ditugu konfinamentuan eraiki genitun bi botxa. Eta horrela geratu zaigu. Ondoren, beste bi potxiki egitea bururatu zitzaigun, gu bezala lau kideetako familia osatzeko. Paper zatitxo batekin txapela eraikiko diogu. Tutuari itxatxiko diogu. Eta gero artile pixka batekin bi bote luze bat eraikiko diogu, itxatxi, eta bolatxo bajarriko diogu. Eta listo, ja daukagu gure potxa eraikita. Aldezu egin azkeneko amaia berdina honekin. Egin modetoren beste... Bai. Bai, hau da, hau eraikiko dut, no? Orain gaztaina batzuekin txoritxo batzuk eraikiko ditugu guren borrean itxasteko. Horretarako goma eba zatitxo batekin mokoak moztuko ditugu. Bai? Iru lau. Bai. Bose. Zazpizotzi.
Begitxoak eta mokoak itsatsiko ditugu gure gaztainetan, eta horrela ja txoritxo itxura hartzen ari dira. Beste ipotxa eraikiko dugu. Amaitzeko, txoritxoei eskur batzuen txapela jarri diegu azkeneko ikutua emateko, eta horrela geratu zaizkigu. Orain eraikitakoa maketan itsatsiko dugu, eta horrela amaitutzat emango dugu gure gaurko eskulana. Horrelakoa geratu zaigu gure etorrera egutegia. Zuen gustokoa izan delakoan, urrenak!